Eguneko zentro zaharreko lokala erosiko duzuela, inbertsio garrantzitsua egingo duzuela hor. Zein da zuen plana ez dakit epe motzera, ertainera edo luzera lokal horrekin? Bueno, uste dugu lokal hori oso egokia dela, jendea gertu izateko aukera ematen du, Plaza Gernikan dago lokala, espazio aldetik oso zabala da, gero bertan txarlak, kalkularitza tailerrak eta bare egiteko aukera erraldoia da, gure epe laburrerako ideia bada bertan emakumeen etxea instalatzea, eta gero epe luzerakoa edo bada bertan berdintasuna, gizarte kohesioa edo gizarte politikak bezalako udaleko arloak bertan kokatzea, bulegoak bertan jartzea ere irisgarritasun aldetik oso aukera egokia delako eta lekua primerakoa delako.